erabili ditugun kriteriak ez dire, batez be, komposizioa eta idea. Batez be idea oso borobila da, ez? Da robot baten maitasuna katuen bategaz, ez? Gero, hori arima zin da, ez? Bihotxez zin da, ez? Obra plastiko bat, obra artistiko bat, okin behar da ben arima dauka, ez? Eta gero, erabili ditugun kriteriak horretaz aparte, dire, batez be, desgolazatzen da, model hauen, iluminazioan eta materialetan, ez? Eta komposizioa, eta da borobila. Detalle ikusten da oso fin eta oso berezia indauela, ez? Detalle zegatzen zara eta urbeletik komposizioa dau borobila eta urbeletzen zara eta ez da eskapatzen detailerik, ez? Eta gero ikusten zakizunez bai, inkluso ordaren kartelak eta ematen do dala, antzina bezala, baina Twitterre buruz ari da, hau da, ikusten da, etorkizunean dagoela eginda, ez gaur egun, detalle pila da azkan, ustez. Eta guztien ikustete, bueno, hau oso onde egina dago, baina nik esango nuke bai, beste lan guztiek bai, bueno, bere kalitatea daukatera ere bai. Bai, orokorrean, bai, horregaitik epaimaia okin dago kriterio bat aurten neurri batean edo bestean, batzuk modelauen okin dauri nivel gehiago, iluminazioan gitziago, idean gehiago, batez be orokorrean egon da arrakasta hondi. Bai. Eta ez bakarrik irudimentxotan baizik eta beste kategorietan ere bai. Hau adibidez, hau guztiako epaimaile guztieri, hau deia 2D'an erabiliteko lana. Eta orduen, bueno, guztiako zekaro, kompozioa da oso zaila aitea, zera neko barrokoa, bere konzeptuan, bea struktura aldetik eta hori oso argi dauka, da oso komplexoa, kompozioan bea oso maestria handia gazineko resultau, ez? Bai, eliminazioa bai nik uste oso lan dut dagoela kasunetan. Ez da erresa, ez? Nola lortu da profundidade aspektu hori eta gero materialak bai nik uste oso ondo erabili daudela. Bai.